Te presentamos una nueva locura de Telepizza, porque hay que estar loco para ofrecerte una pizza mediana por solo 4,95. Aprovechate de los martes locos. Telepizza. El secreto está en la masa. Duela hilabete batzuk bildu ginen, aktibo gauden peña guztiak eta denen artean osatzen hasi ginen. Helburua gehien bat da denon artean azkenean indar gehiago egitea, beste talde guztiek dauzkate federazioak, asoziazioak eta uste genuen gu ere aurrera pauso bat eman bar genuela eta dana batuta egon eta denek Realaren alde lan egin eta dena batera. Azkenean gu da bakoitza bere aldetik iti baldin badu, ez dauka eragin berdina eta dena batzea bururatu genuen eta aurrera guaz. Bakoitza bere independentzia mantentzen du, baina azkenean badaude helburu finko batzu denen helburuak direnak eta helburu horietarako gehien bat denon artean egiten dugu lan. Aurrera denok egiten dugu pausoa, zeren eta azkenean deno batuta junezkeo askoz helburu gehiago lortuko ditugu eta bakizu hau nola izaten den. Azkenean laguntalde batean sartzen baldin bazara horretarako da, zure pasioa edo bizimodua erreala delako eta peña guztietan gauza bera pasatzen da, orduan egin duguna da denok batera egin pasioa daukagun hobi honen alde helburu guztiak lortzeko. Eta orduan atxaldeko 5 erditan bulebarrean batuko gara danak, ano eta laino etortzeko, kale jiran, ahal baldin badugu taldeari harrera egingo diogu eta gero da kanpora etorriko gara, zelaira etorriko gara, animatu eta atletiki irabazteko. Beden dakigu derbi bat dala, ez dala berdina Atletik eta Realaren partidu bat edo Reala Granada, Reala Levante edo zin beste talderekin jokatzeko eta azkenian hori ez da, Atletiken partiduak oso bereziak dira, espezialak eta gogo gehiagokin etortzen zera, azkenean gure denboraldian Atletik irabaztia ere sutsu hori dauka, azkenean Atletiken partiduak irabazita ez dituzu beste aldeko adarra jotzeak haitu behar eta badakigu ze pasatzen den holako partiduetan. Granadan ikusi izan taldea bere sentsazioak berreskuratzen hasi dela eta gure ustez hemendik aurrera goraka joango gea inongo toperik gabe.